ongi etorriak Luis Urdangarin zelai honetara. Urteurrenaren ingurua lehen ekitaldia izango dugu. Hain zuzen ere, urteurrenerako prestatu dugun ekipazioaren aurkezpena egingo dugu gaur. Eskerrik asko gaur ekitaldi honetara etorri zareten guztioi, eta batez ere gaur modelo lanetan ari zareten denei, ondo izate, animo. Gaur 50. urteurrenaren denboraldia astera goaz, denboraldi berezia da, eta zuzendaritza taldeak erabaki zuen denboraldi berezi hontarako ekipazio berri bat martxan jarri behar zela. Recurrimos a la empresa de Donosti Negua, les transmitimos un poco la idea que queríamos transmitir y ellos nos hicieron distintas propuestas de diseño. Horren ondoren, erabaki zen ekipazio berriaren hautaketa talde guztiei zabaltzea, entrenatzaile, jokalari eta estafari. Aukera desberdina zeren, bakoitzak berea egin zuen, eta azkenean irabazi zuena hemen ikusten duguna da. Bestaldea lehen. Hola, Andrea, atzera. Lore. Fuerte, Nesca, venga, va. Així, tu. Buena. Jarri dezakegu, ala? Gero dago baita 50 bit jarriko ditugu. Eske dago baita 50 urteko. Ez. Hola. Bai, ero iketa. Bai. Da pixka gora gota. Ez. Bai. Pentsau zunan pentsau eta ongi etorri, beste urte batez Antiguako Baselizara. Lurralde honen bihotzeran Amatxoan Antiguako Ama Virginia agurtzen dugu. Urtero bezala eskaintza egitera zatozte eta orain Ama Virginiaren oinetan hasiko den kirol ikastaroa eskerronez jarri. Ilusioz eta asmoaz dena ondo badoa irabazteko. Eta irabazten ez baduzue azteko eta edo nola ere beti ikasteko. Aurten 50. urteurrena delako. Espero deu denboraldia gogokin eta ilusioz hastea eta hau furela.
baimenak eta aurtengo baimenak eta lanagatik, batez ere bain zelaia aldaketarekin. Bukatzen da etxeko lehenengo partidorako, bai. Baita nola ez eskerrak eman direktibakoei, COVID masterra gainditu dezue, naiz eta oraindik ez da bukau, baina nik uste eta aurten lan askungo dezuela, baina baita disfrutako dezue. Bai? Eta bukatzeko jokalariei, bai nesken taldekoei bai disfrutau, bai, gozatu eta naiz eta irabazi edo galdu, gehiena ematen badezue, zuen lana inda dago. Orduan asko entrenau, gazteek gogokin datozte, kapitaina esan du bezala, ilusio asko dago, bai, gozea baita nabaritzen da, eta dana batea lan hain ezkero, nik uste emaitzak aterako dituzu, bai? Hau parola. Eskerrik asko gaurkoan Antigora gerturatu zareten guztiei eta beste behin bereziki eskerrak eman bai Pablo eta bai Ibanei, Liz lagunei, eskaintzen diguzuen laguntzagatik, bai. Duela iagote bete hemen bildu ginela, bai dudaz eta beldurrez betetako egoera baten erdian, eta gure Antioko amari babesa eta laguntza eske etorri ginen, bai. Oraingo hontan ere ez du gutxik egin. Bukatzeko zuei, bai entrenatzaile, jokalari, taldetako kidei, animo eta zortirik onena, bai? Osasuna eta golak tope aurten. Disfrutatu 50. urteurren denboraldian berezi duzu eta, bale? Hau porola. Urtetan, erantzukizunetan jardun honek ematiten izan da urtean badarela, honelako hito txiki batzuk. Eta urolako kide izanagatik gaurko egunez ekitaldi honetan parte hartzeak niretzako zer esan nahi handia daukat. Eskarrak bai, Pablori ere bai, esandako hitzengatik. Eta askotan, bai egia da bakoitzak bere fedea dauka, bere introspekzio hortan zergatik bat dauka Antigora gerturatzeko. Jende asko dauka bere hortan fedeaz aparte Ama Birjinaren, Amatxoaren inguruko debozio hori ez. Eta guzti hori gustatzen dutenek, azken finean gaurko egunez Pablo eta gara dugu Pablo ordezkari gisa ez. Bravo, porque no te amo, ¿verdad? Por hola,